interesatzen zitzaigun esperientzakoa, ikastetxetan ikusten genuen, gara jartan ikastetxetan hartzen genuen parte, eta ikastetxe askotan antzera hor bai ginen gaitzen, bai ilur ulermena, bai idazmena, hizkuntza proiektuan barruan dagoen biletanik, bai, eta nahi gabe edukina bagenen bai. Eta bukatzeko, ja, sortu zen CD, ba, gara jartan dirua zegoen eta osatiko ezin izan zen argitaratzea, eta harekin batera, bertari esker, eta oso premia denez, eskrentzatu zuen da, bueno, hau murriztuta dago, bai? CD, kopuru murriztuta, baina nola bai, badaukagu jasarea eta bezagetik online zai batean kokatu zuen informazio osoa, bai? Beraz, materialki badago hor jarrita, baina nahi zantzera online konsulta egiteko baduzue aukera, aukera dara. Eta prinzipioz interesantena da, ba, momentu honetan ikastetxe gehienetan lanean ari dire nahi gabe hizkuntza proiektua, bai? Batzuk nahiko urrun, beste batzuk nahiko, bueno, pizka bat urrunago, baina edonon lantzen ari gara hizkuntzari dagokiona, bai? Aurten badaukagu bikoteka proiektua berriro, iaz hasi ginen bat, eta bestetan lantzen ari dira batez ere idazmena edo, baina nahi gabe, normalkuntza baldin badan nahi gabe, pieza guztiak ditugu nahi gainera, bai, zuzendaritza taldeko ekin eta irakasleok eta posible baldin badago gurasoekin, bai. Beraz, opari gisa, ba, prestatu dugu, bueno, lan dugu zera karrenta barruan, sortutako CD-a, eta espero du, ba, logun gari izatea, bai, linterna modukoa, garai lanrotzu honetan izatea, bai, bizera. Gracias.